Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Gorri, musu gorria, odol, oskorri edo ausardia gorriz, margotuko dut Erromako zubia. Laranjaren azala, zurituta jantzazu bere ala laranjaz, margotuko dut Erromako zubia. Eguzki gori hori ezin, luzaz begira egon zuri horiz, margotuko dut Erromako zubia. Itxaropen berdea, belardia, ostota umorea berdez, margotuko dut Erromako zubia. Urdin argi ilunak, zeruko odei guztien lagunak, urdinez margotuko dut Erromako zubia. More, ubel morea, ostadarraren azken kolorea, morez margotuko dut Erromako zubia. Kuku, kuku. Kukurru, kuku. Gogoratzen duzuen nor naizen? Galaxi naiz, Kukua planetatik etorritako espioia. Inoiz izan zarete Kukua planetan? Ba ez galdu itxaropena. Agian hauetako egunen batean, nire espaziontzian sartuko zarete. Eta nirekin etorriko zarete, urrutiko lurralde hoiek ezagutzera. Beno bitartean, nik lanean jarraituko dut. Azken aldian nire ikerketak bide honetik doaz. Adibidez, gauza garrantzitsu bat ikasi dut. Lagunak izatea altxor preziatuena dela. Zuek lagun asko dituzue? Bazaindu itzazue ondo, Ez baitago lagunak izatea baino gauza ederragorik. Entzun, Isobarus planetako 3 lagunen kondaira kontatzen nahi duzue? Entzun ba ondo. Gauero, har txikiaren kostelazio inguruan, izar dizdiratsu bat ikus daiteke. Isobarus planeta da, eta gure 3 lagunak Isobarus planetan bizi ziren. Elkarrekin jolasten zuten, elkarrekin ibiltzen ziren beti. Baina behin, izaki maltzur bat agertu zen Kukua Isobarus planetan. Akerbeltz! Gure lagunak hainpozik ikustean, joloskor jarri zen, eta giro polit hori zapuztu nahi izan zuen.
Akerbeltzek bakoitzarekin hitz egin zuen. 10 amurrain eskatu eta sari berezia eman zien erronka gainditzen zuenarentzat. Gure lagunak bere hasi ziren leia bizian, kainuberak hartu eta errekara joan ziren korrikan 10 amurrainak harrapatzera. Oztopoak jartzen hasi ziren bata besteari lagunak izateare utzi eta haserretu egin ziren. Akerbeltz pozik zegoen. Gure lagunak orain ez ziren adiskideak eta gainera inork ez zituen 10 amurraiak harrapatu. Beraz, lagunik gabe geratu ziren eta saririk gabe Isobarus planetan Akerbeltz barreak oso ondo entzuten ziren. Baina orduan gauz batetaz konturatu ziren. Amurrainak elkartu zituzten. Batek 5 harrapatu zituen, besteak 3 eta besteak 2. Zenbat dira guztira? 10, horixe bera! 10 amurrain! Denak elkartuta lana batera eginda, erronka gainditu zuten. Eta gainera, adiskidetasunaren eta zorionaren giltza ere berreskuratu zuten. Ai, gure 3 laguntxoak Akerbeltz zulo beltz batean sartu zuten. Eta handik aurrera beti lagunak izan ziren. Aupa, Lasarte! Kaixo, neskamutilok! Arratsaldeon, trikitron! Arratsaldeon! Baina, lokartuta altzaudete! Arratsaldeon, trikitron! Arratsaldeon! Neska, oso pozik ikusten zaitut. Alai, umoretsu, irribarri zabalaz. Bai, lagun artean egoteak umore honaz jartzen hau. Zuek zer modu zaudete, ondo? Ikusten, ezer gutxi behar da zoriontsu izateko. Abesti bat, konpainia ona, lagunak... Txepelkeriak. Bai? Txepelkeriak iruditzen zaizkizu, zu etzade burutik ansano. Entzun, ni peliperi motor berria jarrita izango nintzateke zoriontsu. Motor berria peliperentzat? Bai, motor berria jarrita. Abiadura handiago hartuko nuke. 750.000 kilometro orduko. Orduan, munduko makinistarik prestuena eta onena izango nintzateke. Nik gorroto dut abiadura. Paisaia gozatzeko nahiago dut mantxo eta estiro joan. Triki-traka, triki-tron. Horrexek egiten hau nizoriontxu. Kaixo, Lasarte! Agi. Markesa turkesa, Entzun dudala, Mantxo ibatea gustatzen basaizu? Hortxe utzi xutastoa parkatuta kanpoan, Victoria, Victoria, aborrantzando Tonia, Victoria, aborrantzando Tonia. Baina, nola, astoa kanpoan utzi duzula gizajoa? Ez kasurik egin Maitane, beti bestela harpa jotzen ari da eta... Ai, beti bezala orduan. Gaztatxonek dena sinisten du. Ara, mirrik pozik egoteko hori behar du, beti norbaiti ziria sartzea. Uixe, behin batez esmatu duk, mondongo mari horre, Gora xiriketa! Gora dariotzea! Ia, Pepe Jok motor berria nahi du peliperentzat. Mirrik berriz ondoko azirikatzea, eta zuk txiribiton zer behar dezu zoriontsu izateko? Ze galdera, Maitane. Honek, zorra hundi honek nahikoa du, ez dakit, kiloterdiko ogitarteko hundi bat, eta barnean lukeikaz beteta balin badago, alik eta hobe orain dio. Erenez? Nola izango du nahikoa? Otartekoak kiloterriko lukainkarekin. Mesedez? Kiloterriko lukainka dun ogitartekoa. Langostinoak. Hiperentzala da. Patata tortilla, babarrón platerka da. Oixe, eta zuletoia, elefantea plantxa. Azeteka da! Aizu, txirri. Eta zuri zer jartzen zaitu umore honezta alai? Mondongonek
liburu potoloak ditu gustuko. Aspergarri profesionala da, iso berria. Gaixo kronikoa. Bai, egia da, niri liburuak irakurtzea oso atsegin zait. Baina nik ere oso gogoko ditut jaia eta festa, Erranda, Bai. Horentxe daukak aukera, benetako pailazoa izela, frogatzeko. Aizaki, ni pailazo kompletoan hau, kategoriakoan hau noski, Lagunok, adiskideok, gora dibertsioa eta musika! Pailazo! Pailazo naiz ni, Pailazo aizi, ugaldu egin behar dugu. mundua pailazo txikiz bete, auditan ere, pailazo jarretzeko agindu. Pailazo izan nahi dugulako. Pailazo naiz ni, Pailazo gaizki, ugaldu egin behar dugu. mundua pailazo txikiz bete, auditan ere, pailazo jarraitzeko agindu. Pailazo izan nahi dugulako. Pailazo! Pailazo bakaraku, Pailazo naiz ni, pailazo aizi, ugaldu egin behar dugu. mundua pailazo txikiz bete, auditan ere, pailazo jarraitzeko agindu. Pailazo izan nahi dugulako. Pailazo naiz ni, Pailazo aizi, ugaldu egin behar dugu. mundua pailazo txikiz bete, auditan ere, pailazo jarraitzeko agindu. Pailazo izan nahi dugulako. Pailazo! Ai, ai, ai. Adiskideak, egia esan, inoiz baino nekatu haua bukatu dut gaur. Ez dakit, eguardian janditu dan babarrunaren ondorioa ote den, edo... Potxe egin da, neo, motel, potxe egin da. Gehiegi jandu zuen, Honek batez ere, Eta gainera, sartuta xagote guztiz, Aitxonduta, Aitxonduta? Zaharra naizela ditzen... Tira, mirri, ik ez alduk ire burua ikusi dantzan hor gero? Era bat ere grazirik gabe mantxo, zer? Baina. Entzun duzu. Hau zalagunok, zer gertatzen zaizue, istripuren bat izan duzue? Zorea biatu egin zarete? Galaxi, bi hauek sola biatu dira, Ni ez, Nantza pixka bat egin eta beira nola geratu diren. Txampiñoiak bizala! Txirri txiribiton, espabilatu! Ez zaituzte horrela ikusi nahi, gora bihotzak! Agujeta ederrak izango ditut nik bihar. Nahi alduk makulu bat ustea, Aitona Martxelo... Makulu bat, emango dia nik iri makulu bat, harrapatzen bau. Horrela ikusi nahi zaituztet! Gora jaia eta laitasuna! Badakit, lurrikada erraldoi bat eginko dugu 800 gradutakoa. Nire planeten ere enteratuko dira. Txirri, mirri, prest? Bai. Zuek ere prest zaudete hankekin lurra fuerte astintzeko horrela? Bai? Denok bateran, nik esandakoan, Bat, bi, eta 3!
Bueno, ba, orduan, orain, txalo zaparra da intergalaktikoa egingo dugu. Bai, prezuek, txirrimir eta txiribiton? Bai, Bai. Beno, aurrena, mantxo hasiko gara. Eta gero, bizkorrago eta ozenkiago egingo dugu txalo. Ados? Bat, bi, eta hiru! Meteoritoak ematen duzu, Papelas, hainbeste txala aparta, hainbeste txalorekin, azkenan eroni ere, sorabiatu ingo naiz, Bai, hori da, atxedena behar dugu, atxeden luze bat, bera, hilabeteko oporrak, horixe, Potx. Aupa, animo! Joan gaitezen orain kale jiran! Baina, non daude txirrimirri eta txiribiton? Zer gertatu da? Nork kendu du musika? Festa bukatu egin alda. Festa bukatu da? Jolin, pikolin, berandu heldu gara. Esan dizut ipurdia mugitzeko, baina zuk kasurik ere ez. Eta orain akabo jaia. Tira, ez da horren besterako, motel. Orain aspertu egingo gara. Eta horrek nire honetik ateratzen da. Lasai. Orantxe jarriko zaitu lanean. Ha, lanean? Hori besterik enuen falta. Festarik ez eta gainera lan egin behar. Ez duzu ezerre ulertu, Pepito. Ikazkina gaurko lehiakideak hortxe daude, ikatza jaurti nahi dute, Peliperekin jolastu. Ah, jolastu! Bale. Idei horrek gutxienez, Nobel saria merezi du. Ba, niri okurritu zaitxo. Datozela gaurko ikazkinak! Azkar! Hementxe ditugu gaurko lau lehiakideak. 3 morrosko eta pospolin bat. Oraintxe ezagutuko ditugu. Ia ba, izena bizenak? Ekaitz Ezpuru Artola. Ia, Ekaitz, ze zaletasun dituzuzuk? Futbola. Futbola gustatzen zaizu? Bai. Eta futbolarien artean hola gustokoena zein duzu? Xabi Alonso. Xabi, badakizu nungoan Xabi? Bai. Nungoa? Tolosakoa. Ara, ongi dakizu, Ia ba, bestaldean Peto Urdinez zein dugu? Beñat Bobillo Carrasco. Oso, ongi. Aizu Beñat, eta zure zaletasuna zein da? Ba, futbola. Futbolare bai, eta hola futbolaria hola gustokoren bat? Ba, Karpin eta Kovacevic. Ara, zuri atzerritarra gustatzen zaizkizu. Tira, ez da aukera makala, Eta hemen daudenak bigarren finalerdia jokatuko dute. Zein da Peto gorridun ikazkina? Xabier Izalde. Bai, eta zer egiten du Xabierrek ikastolatik irteterakoan? Pelotan eta eskiatu. Pelotan ibilita eskiatu ara elurra eta frontoia, ondo. Eta zein da Peto urdindun neska polita hau? Oiana Arzuaga. Ondo. Eta zer egiten du Oianak ikastolatik irteterakoan? Gimnasia eta lagunekin jolastu. Gimnasia eta lagunekin jolastu? Ondo pasako duzu orduan. Ara, badenak aurkeztuta daude eta Pelipe falta zaigu. Beraz, etor dadila, Pelipe! Tipitaka, horrelaxe guk ere leku hartu behar dugu. Ia ba, beti bezala gorriarekin hasiko gara, Ekaitz, aurrera indarrakin eta animo! Ea, haupa eta... Bat! Tira, punteria fina, Ekaitzek 4 sartu ditu. Ikus dekozagun ba, Beñatek zenbat sartzen dituen. Animo, Beñat, aurrera! Bat!
Hiru! Lau! Ubi! Bost! Animo Oñar! Sei! Zazpi! Tira, Beñat! Lasai, motel, lasai. Tira, etorri Beñat! Lasai! Beñat ere dotore ibili da, baina ikus dezagun ba, lehenengo finalerdian zer gertatu den. Ekaitzek 4 sartu ditu eta Beñatek berri 7, beraz gure lehenengo finalista Beñat da! Zorionak biei, Hortxe iseri momentu baten. Eta orain, Xabier eta Oianaren txanda da, animo mutilak. Torri, bigarren finalerdia egingo duguta. Xabi, gorri zaudenez, zure txanda. Hartu badalekua eta animo! Hau, Bat! Bi! Hiru! Lau! Bost! Sei! Zazpi! Zortzi! Oso ongi torri, Xabi, etorriona! Tira ba, Xabi ere fini bilizaigu, Xabik 8 sartu ditu. Ia, Oiana, urdinez zaudenez, zure txanda goin da. Aurrera! Bat! Hiru! Lau! Bost! Sei! Zazpi! Zortzi! Oso ongi Oiana! Ara, zer gertatu da? Xabik 8 sartu ditu. Eta Oianak ere 8 sartu dituenez berdinketa daukagu. Ia, Pepito, gorri ala urdin zeinek irabaziko du? Gorri ala urdin! Gorri! Oso ongi Xabi, beraz gure bigarren finalista Xabier da. Zorionak, guazen danak aurrea. Ia ba, laburpen txikitxo bat egingo dugu. Lehenengo finalerdian ekaitzek 4 sartu dituenez, ez da finalista geratu, beraz ekaitzerentzat kamiseta polita hau eta zorionak ez dago bat ere gaizki. Eta gure lehenengo finalista, beraz, Beñat du! Zorionak, Beñat! Eta bigarren finalerdian zortzinakako berdinketa egon da, baina erruletak Xabierren alde eman du, Oianak kamiseta dotore hau eramango du etxera, eta Xabierrek gure finala jokatuko du. Eta minutu gutxi barruku berriro hementxe egongo gara, finala jokatu behar dugu, orain entrenatzera goaz. Gero arte, agur! Guazen askar! Kuku. Kukurrukuku. Aizue, hor daude txirri-mirri eta txiribiton? Galdu egin dira. Zulu beltz batean eroriko ziren akaso. Ala agian nekatu egia zeuden nire ritmo eroari jarraitzeko. Nagi xamarrak dira ezta? Ba, ni ez. Kukua planetan asko gustatzen zaigu dantza egitea. Eta hemengo musika guztiak dantzatu nahi ditut. Lagunduko didazue? Rock and rollarekin hasiko naiz. 1, 2, 1, 2, 3, 4! Blah, blah, bam, boom, tutti frutti, oh Rudy, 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 blah, bam, boom. Ze, ondo egin dut? Bena, ba, orain, salsarekin probatuko dut, tosuka! Salsa maltza! Asko gustatzen zaizu ere bai? Hombre! Azkenean agertu dira Euskal Herriko dantzaririk finenak. Ai, hobeto zaudete? Estupendamente! Beno, ba, posten naiz. Etorri hona eta tangoa dantzatuko dugu. Oi, tangoa!
aldiz apaldu didazu oina. Nik? Zuk. Impiusibilea. Impiusibilea. Jakin ezazu txilindrona horrek, Euskal Herriko leku askotan, mirrin hanka harin esaten diatela, Kepa junkerak jabezidan izango iti hori. Hanka kariñak, Hanka kariñak. Harinegiak aukeran. Barre gutxiago etxikiton, zera, banana azal bat zegoen hemen eta txirrizatu eginez. Banana azala, bai. Banana azala imaginarioa. Virtuala. Barkatu esatea, baina oso gauza arrunta da, Nola da euskal dantzari famatu hori? Paco de Lucía Lakerra? Hori ere, txirrizatu zen. Behin, bai, 2 urte eta 7 bete zituenean. Nire kategoriako dantzarien artean gauza hauek gertatu iten dira. Kategoria, artista azenarioa ezi, beti lurrean. Abai, ni azenario, Bai, hipopotan mot! Ea, txirri, mirri, txiribiton, utzi liskarrak alde batera. Eta egintzazue barre elkarrekin? Egin barre elkarrekin? Egin barre? Bueno, ni bere lan ator. Lotsarik ez dugu barre egiteko, hemen humorez beti biltzeko, osasuntxua eta ona delako, alaitasun poza dugu gogoko. Espainiak zabaldu, Azalak pustu, hotzak erakutsi, arnasa hartu, barreneko poza agertu. algara biziaz denak alaitu. Ha! He! Hi! Ho! Hu! Lotsarik ez dugu barre egiteko, hemen humorez beti biltzeko, osasuntxua eta ona delako, alaitasun poza dugu gogoko. Espainiak zabaldu, Mazalak pustu, hotzak erakutsi, arnasa hartu, barreneko poza agertu. algara biziaz denak alaitu. Ha! He! Hi! Ho! Hu! Hau da, jai giroa eta katxondeoa, era guztietako abestiak, lurrikarak, tira, baina zer da hau? Mari Sorgin horren errua da. Mari Sorgina, barkatu baino, nortaz ari zara? Mari Purtzil horrek aztoratu ditu bai. Trenean txartelik gabe igotzen den arma horrek. Nor, Galaxik? Bai, garazik, bai. Koloredun neskatila hori azpiokoren bat prestatzen ari da. Ja, zu beti gaizki pentsatzen, Pepito. Argi dago motel, jolasteko gogo dauka, besterik ez? Barkatu, baina nik ez diot sardinera postmoderno horri susmo honik hartzen. Entzun aldiozute ikertzaile pribatuari. Ai, utzi pelikulak alde batera eta goazen ikustera gaurko finalistak zeintzu diren. Ia nere eskubitara Beñat Bobillo daukagu. Berari asko gustatzen zaizkio futbolari atzerritarrak, besteak beste Karpin eta Kovacevic. Eta gainera, gitarra eta trompeta jotze ditu, ezta? Bai.
Jesus motel. Eta bigarren finalista Xabier Elizalde dugu. Pilotaria, futbolaria, eskian trebe aritze omen da Kandantxuko mendietan. Eta Aiton Amona eta klaseko lagun guztiak agurtu nahi ditu. Txalo beroaz, finalistentzat! Eskerrik asko, ator Felipe! Iritsi da, finalerako garaia oantxe hasiko gara jokatzen. Animo, Beñat, aurrera! Aupa, Beñat! Indarrak ine Beñat, Beñatek 7 sartu ditu. Tira, Xabi, zure txanda da. Zure txanda da, model. Hartu lekua eta aurrera. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, etorri Xabi! Tira ba, Beñatek 7 sartu ditu, eta Xabi berri 8, beraz gaurko irabazlea, Xabi da! Zorionak! Ia, izertiz patxetan dazkagu, baino, kontaketa jakin barko dugu, ez? Nola geratu dan. Beñatek 7 sartu ditu eta Xabik 8, ezta? Hola, ala da. Beraz, opariak... Opariak datozela! Oro! Oso ongi! Tira ba, Beñatek 7 sartu dituenez, bigarren postua lortu du berak, eta berarentzako motxila ederrau. Eta Xabierrek gure txapeldunak 8 sartu ditu, eta bizikleta dotore hau eramango du etxera. Ondo, Xabier! Zorion abiei, Aizu, Pepito, zu balakazu txirrinarik. Nik zertarako behar ote dut nik txirrinda munduko tren zoragarriena baldin badaukat. Ah, Felipe, bagoazen badenak buelta bat ematea, Felipe. Gero arte, agur! Pop. ¡Ey! ¡Arratzaldeon! Bueno. Lasarteguak? Ei, magua! Bueno, ze, magia pixkat ikusteko prest? Bai, digli-don, Kaixo, lagunduko altzen gauze. Bai, pixka bat! Txalo goxo bat! Etorri hona! Oi. Kaixo, andereño. Izena? Enara! Jontxo, zizen politxa. Esagutzen alditu zute? Zer dia? Bista ona, Jontxo. Bueno, asteko gauzatxo bat ingo dugu, karta bat aukeratu. Zer inbarzu? Nahi dezunean esan nahiko, nik behatzer purtsua betikan gora pasako etorrela, eta zu nahi dezunean esan nahiko! Ados, ulertzen da? Bueno, nahiko edo stop. Europar gaiugela, esto, telepon, telepizza bagizute, ez? Bega, deno batera, aurrera! Stop! Haitz! Jontxo, usakia hi, stop, oso ondo. Hartu, ikusi, ondo barreneratu, baina zuzeuk ikusi bakarrik ez. Ikusle gozoa. Erakutsiko eslogoari, eta baita ere, etxean dauden hori. A ber, ondo ikusi karta, ikusten da? Bueno, lehen esan dugu, bista ona, ez? Oso ondo, behitu, izena esan diazu? Enara, memori ona, Jontxo. Enara, oain berrirore, esan nahiko. Oso ondo, bertan utzi karta. Beitu ze gauza pitxia, Gainuntzezko karta gainean. Eta orain, enara, eta beste guztiok, magia ingo dugu. Horretarako, girotuko dugu, ez? Musika! Bat, bi, eta hiru. Bai! Hoi da! Peak esango du, enara? Hoi alda? Ez? Etxoin. Seuro?
Gauzatxo bat ingo dugu, enara. Bertan jarriko zea, jarri aldamenean. Hoi da, hartu baraja. Eta ondo nastu, ondo nastu. Hoi da, adi. Hop! Nastuta? Utzi! Hopa! Hoi! Oh! Hori da! Kontxo, beitu, zer inbar genuen? Bat, bi, eta lurrean jarri, eta hop! Ikusi da? Enara, bostekoa. Txalo goxo baten arantzat! Ale! Itxoin! Ikusi aldezute trikimailua. Bai, oain zailagoa ingo ete, beitxu, adi. Berriro ingo et, baina oain ziria sartuko et, beitxu, Baraja, poltsikoa, amarreko diamanteak eskuan. Adi, itxoin. Berriro, repetizione. Musika. Sartu, eta hop. Ha! Ha! Oain ikusten da, itxoin. Ikusten alda. No te fastidia, pusika gardena data. Adi. Bai, eskuan daukat, eta... Itxoin. Menez uste bate onda. Oain, pusika gardena denez, ikusten da, eskuan eta pusikan artean daola. Baietz, hau zer da, truko edo txapuza bat. Eta gure artean, magian ez dute ikusi? Ona ez zate etorri txapuzak ikustea, bai ala ez? Adi, Musika! Hop! Venga, txikita! Venga! Oain bai! Adi! Oain bai, lasarte! Oain bai! Bat! Hop! Hop! Hoi alda! Eskerrik asko lagunak! Bueno lagunak! Abesti dionan bezala, ondo pasau eta gutxi gaztau. Urrengo arte, agor! Galaxi! Galaxi! Agaxi! Galaxi! Agaxi! Gomena, sardinera hori, orain tenislari famatua izango menda, Agaxi! Galaxi! Mirrita txiriton, zergatik ez duzue begiratzen undi zabiltzaten? Beraz, despistea izan duke, hemen argirik etxagok eta ez diago batera ikusten, honek kakuzainen kogasulo ematen dik. Tira, arrazoi pixka baduk, argi motel honekin ez da pitorik ere ikusten. Zer, txiripiton? Linterna bat, txiripiton, i tipo kompletoa aiz motel. Livingston doktorea dirudik. Linter. Baina, hau etzebilek, non erosi du linterna hau? Basurde alena! Urrengoan mangera bat jatak kolkoti sartuko diat. Demonio. Agaxi hori laster batean aurkitzen ez badugu, hemen boseo txapelketa izango dugu, Ea, deide saiogun denon artean, komprame? Ea, Galaxi! Zeateno! Galaxi! Ozenago! Galaxi! Eskerrak etorri zaren. Zure alaitasuna behar dugu gure espiritua tonifikatzeko. Galaxi, txibitonek eta bilok, dantza ikastaro trinkoak egin ditugu zurekin batera aritzeko, Saldeia, txibiton, ingo diogu, exhibizio sekon bat, Salam aleikum!
Txiliton, ez du nahikoa izan, Gehiago arriskatu behar diagu gure bizitza artistikoan, Hoxe, bai, prestatu Afrikako timbala, gora Afrika betza! Baina, Garazi, esaiguzu, zer duzu, gaxo altzaude edo zer? Oso gaizki egiten duzu edantza. Errinozero potoloek baino gerrago. Txiliton, hemen dagoen errinozero potolo bakarra, ia ise. Ez du nigatik ari, Nik Freda Esterrek baino hobeto egiten dia dantzan, Berriro, banana xala bera. Bai, banana virtuala. Ez, virtuosoa. Tira, bekira, nik hau ezin jasan dezaket honela ikusi gure Garazi. Zerbait asmatu beharko dugu, laguno? Listo? Erakutsi jokire ipur dituzia, seguru barrein goguela. Babualen, badakit zer egingo dugun, begira. Lurrikara atomiko bat osatuko dugu denon artean, nahi alduzue. Berriz ere hankak astinduko ditugu lurrean, ea nolak uzarat egiten dugun. Bi eta rau denok, tira! Animo! Gehiago! Indarra! Finito! Akabo! Alferrik ari gara. Nik uste neskago lokartuta dagoela, Ponambuloa egalako zerbait, Ea, dakizu ez egin behar dugun. Ea, esnatzen dugun mametzka iztordadik, bere izena esan, baina benetan, Oxena, nola, Sebastian Lizak esaten duen bezala, hola, hotz sendorrekin, Ea, Galaxia! Galaxi! Ozenago! Galaxi! Baina gure Pampoxa, esaiguzu zer gertatzen zaizu? Zarata gehiegi ateratzen duzue. Pelas, neska honek, badakizu zer ematen duen? Famosaren pampi negartia. Silborra ukitutan, mainetan ez den dana, Hoxe, famosa, mañosa. Arke, Txiliton, konpormen okidekin tarta bat garri duk, ea pixka bat goxatzen dugun, Galaxiren tristura. Baina, gauza da bai, aztu zek. Katadorea behar duk, nik lehen da bizik probatu behar diat pixka bat tartatxari. Txiliton, badaki ni naizela tarta kontuetan aditua, beraz probatu egin behar diat. Txiliton, emaidak bapatian tarta busketa bestela komunetik berabukako diat, Bai, tarta busketa. Bai. Melontzio, hartaburua, mamolio, hau ez dia parkatuko, Pelas. Baina, tira, Galaxi, baina zer gertatzen zaizu esango aldi guzu behingogatik. Zagu bateko eskein dizu, zure katuak puskare radioaktibori botaldu. Neska, badakigu gauza biztakoa da, buru handi samarra xarela, baina zer egingo diogu. Ni guapua naizen bezala, basu, buru handi zaituzte. Kaskoa galdu dut, nire kaskoa. Tia da, Txampiñoi buruxoil bat erantzera dago. Teilaturik gabeko etxea bezala. Kaskorik gabe, akabo alaitasuna. Eta alaitasunik gabe, akabo humorea eta barrea.
Adiskideok, hau arazo serioa da gero, Bai, Galaxi triste badago? Ni ere triste nago? Eta ni triste banago, Txiribiton ere triste dago. Mi birri, Txiribiton, tira, meserez! Antxa! Aizue, kaskoa falta bada, zuek ikusi alduzue Galaxi ziren kaskoa? Bai ala ez! Aizue, ez duzuek kasualitatez hor auki azpian izango, ja. Altza zaitezte denok eta begiratu azpian daukazuen kaskoa. Tira, meserez! Goian ere, bai, behan! Txiribiton! Eta orain zeharraio gertatzen zaikiri, orain flamenko dantzan izartu beralduk edo zer? Zer egin behar du beste lurrikana, baina usatuk ikusi horrek ez dela eraginik egin. Guau, jo, pelas! Marcel Magoak kutsatu omendik. Zer? Ideia izan du. Bagatoz begela! Tira. Galaxi. Ya puesto. Galaxi, begira. Galaxi, begira nire begiak, begira. Batera, bestera. Galaxi. Lasai, Markesa. Txiribiton kaska jogoitzia mediko zirujau plastiko, protestiko eta podologikok, sendatuko zetu, burua eta buru gainean falta dena. Tira, mirri, non ikasi du Txiribitonek mediku mekaniko protesiko eta karrera arrar hori, Non? Albatzizketako unibertsitatean, Itxulapiko. Txiribiton, kaska jogoitia, mesedez. Adiskideok, zuekin, Lasarte Miss, edo Miss Lasarte 2003 urtekoa. Baina oso ekologikoa da. Tira, potxokina ematen du eta, Lasai. Txiribiton kaska jogoitiak beste modelo bat prestatu badaukan zuretzat. Mesedez, doktore jauna. Adiskideok, gure baserri eta romerietarako oso modeloa proposa. Menon lasai, baina gustatzen ez bazaizu, Macedonia indezakezu eta Txiribiton doktoreak eta neu gustura jango dugu. Itxura horrekin Lasarteko festetan ere erridikuloa egingo Nik fundamentuzko kaskoa nahi dut. Nire kaskoa nahi dut.
Ontxo, Joselontxo. Harrapatu zaitut azkenean, marimatraka. Ze Iker orain hasi bera alduk ba, uluka, Pepitxo? Begira matraiak noituen gorri. Seguro, piperbin ogitarteko baian duela. Ixo, iratxo horrek barrabaskeria galante egin dit. Itzela! Nik ez dute zer egin. Ez? Ba okerrez banabil, zerbait aztu duzu treneko aulkian, ez da? Aztu! Bai. Nik ez dute zer aztu. Bai. Txartela erostea azteaz gain. Beste gauza bat aztu duzu. Gauza borobila eta gogorra. Oso gogorra. Ez du gogoratzen. Banik bai, ederto gainera. Kaskua! Nire kaskua aurkitu duzu. Aurkitu bakarrik ez. Ipurdiari txatxita geldi. Tira, Pepitxo, orain ez du komunera joan berrik izango. Pepitxo, astoaren jarreran, bizkor, den, hombre! To! Bizkor! Baina lortu dugu kaskoa! Azkenean eskuratu dugu, festa eta humorea eta baitasuna, gora txirripitin eta gora galaxe eta gora txirripitin! Eta gora Pepito pirripitin! Eta gora txirripiton eta batez ere, gora supermirriton! Aizu eta labur bilduz, gora trikitraka trikitron! Japa! Ai. Zein polita den adiskide bat edukitzea. Eta are politagoa, lau edukitzea. Galaxik adibidez lagun honenak aurkitu ditu. Txirri, mirri, txiribiton, eta batez ere zu, Pepitxo. Bai, ze polita dena modioa. Eta udaberria, eta pinpili pausak, eta benezia. Aski da, Pepitxo. Garazi ez da nere laguna. Ez du sekula txartelik erosten, eta barrabaskeria galantak egiten ditu. Garazi ez, galaxi. Zu beti ari zari zenekin plastade maten, Antxoni! Tira. Kasko astea, deskuido tamagarria izan da, bai, baina hala eta guztiz ere, bera zure laguna da, motel. Nere laguna. Batzuetan, telenovela rosetako protagonistak baino gogaikarriagoa zara neska. Eta zu, astakio zangarro bat, oixe. Pamposa, ez da serretu. Zintzo portatzen bazara, txiste bat kontatuko dizut. Bota bat txistea, ia bengoz parpixka bat egiten dugun. Baldakizu ezein den, nesken lagunik onena. Auskalo ba, beste neskaren bat edo mutikoren bat? Ez, ispilua! Ispilua da nesken lagunik onena. Betiari begirari zaretelako. Ispilua, Pepitxo, baina... Oso nada. Petragazea gero, ai ama. Eta inoiz entzun dudan txisterik okerrena izan da hori. Tira, geltokiko beste ideituko diet. Bestela txori buru honek nire honetik anaterako nahu. Ispilua. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai.
Ikastetxera joaten dira mandalinana, santuari eskatzaira xena romana, komeni bat da. Santuak esaten die buruarekin ez, zergatikan lehenago akordatu ez, orain bat erez. Bat eta bi, hiru, lau eta bost, 10 gehiago dira 15. Bat eta bi, hiru, lau eta bost, 10 gehiago dira 15. Altza Felipe, trulalai, altza Felipe, trulalai, altza Felipe, trulalai, altza Felipe, trulalai.